elkarlana behar beharrezkoa dela. Osea, arlo honetan, beste batzuetan bezala, edabideen implikazioa eta konpromisoa behar beharrezkoa da. Horrezegatik, horretaz aparte, ba, ikusle kritikoak sortzearena ere gure helburuetako bat da. Berdintasunerako legearen ebaluazioa egin zanean, ondoriotako bat zan, ba, herritarrek gero eta kritikoagoak direla, berdintasun gaietan ba, adituak eta beraz, ez dakit implikazio gehiago eskatzen duten. Euren exigentzia maila gora egin du, ez da? Eta hori guretzako oso garrantzitsua da. Eta uste dut, edabidentzako ere kontuan hartzeko zerbait izango dela. Zeren eta gero eta keisa gehiago heltzen zaizkigu gai hauen inguruan biztanleek identifikatutakoak. Eta horren froga da adibidez ba, APP begiraren emaitzak, ez da? Tresna jarri da, herritarren esku eta herritarrek dira keisa hauek guregana bialtzen dituztenak, ez? Orduan, audientzia kritikoak sortzearena uste dugu oso garrantzitsua dela, ezta?